Bigarren eunkian, kristauen bizitzan, urteak igarua ditugu desditxan. Begiradi herriak zer nola dabiltzan, alkar burrukatutzen nun nahi harakintzan. Aurreratutzen guaz txangurruen gizan. Gizon eta herriak dabiltza bildurrez, alkar zelatatuaz legorrez da urez. Itzederrak esanaz, barrendik gezurrez, zein dirade gaixtuak, bestiak baiguez. Indarra nagusita, gogorrena juez. Asko aurreratu da, baina zertarako, maitasunik ez bada alkarren ganako. Atzaparrak dabiltza bihurturikako, askorentzat bezala Euskal Herrirako. Arrazoik ez dugu gutxi geralako.